Kaixo, hasteko mila esker espazio hontara gonbidatzearren, pozik etorri gera, eta mila esker Iratzar kafeak saio honetan gurekin kontatzeagatik, eta hoxe, hasi ingo gara igual, ez? Bai, ongi etorri heterosexualon biltzarrera. Ez broma da, hasieran hori zen izena, baina heterosexualek ez digute utzi. Broma da, egia da ez digutela utzi, baina beretan eskerrik asko. Bai, ulertzen dugu izenburu pixkat serioagoa izan behar zuela. Aurkeztuko ditugu gure buruak igual, ez? Hasteko. Vale. Nor zea zu? Helene naiz. Txikitan juten nintzen jantzita eskolara txirrindulariz. Eta gizon txiki bat naizen ez behin januna sako gabon batzutan eta mareatu nintzen eta konortea gardu nun. Bai, benetan pasatzen? Benetan pasatzen. Vale. Eta langostinoa jaten baditut, gero potxolina langostino zein hartzen. Bai, izan daiteke. Hau igual ez dagia, baina merdin du. Zu? Ni Gotxezarreta naiz, dantzaria izan nahi nun, eta aktorea, behin casting bat irabazi nuen. Baina, gertatu zena izan zen, ez zegoela nire tallako arroparik castingan edo kamerinoan, eta orduan neri, Inigo Etxezarretari operetu zioten errealeko jantzi bat. Neska zen pertsona horri. Oso fuertea. Bukatuko egu bromarekin. Hau izan da broma bat beti esaten degulako txikitan nik izan nahi nuela Inigo eta Inigok izan nahi zuela Helene. Eta horrek bai markatu zuela pixka bat gure bizitza ez. Eta gerora hortik, humoretik eta egiten dugu irakurketa bat zergatik zen hori ala. Baina, horren jarriko gera, ja, serioago. Eta egia zen, batera ikasiegu txikitatik, egia zen Inigok izan nahi zula Helene, eta Helenek izan nahi zula Inigo, zegoen hirugarren elementu bat Izar Hernando zela, umez bitar bat kasi praktikan, eta orain gera Izar txikitan zena, hori ginen txikitatik hola trio bastante pekuliarra, baina benetan zen batak izan nahi zula bestea. Bai, hori da. Eta orain hemen gaude. Bai, eta gero eskolan biziraun genuen, eta orain, hor gabiltza saiatzen izaten nahi degun hori. Baina, esan duen bezala, ni berez Helene naiz. Helene, Donostiarra, 27 urte oraintxe, eta hori, hasi ginen biok Kortxonea Gaztetxe inguruan ibiltzen, eta gerora gazte mugimenduan, Ernain, ikasle mugimenduan, eta gerora espazio feminista ezberdinetan, Donostiko asanbladetan, Groseko asanbladan, eta oraintxe bertan ni behintzat espazio boieroetan nabil, eta bilgune feminista baita ere buru belarri, eta saiatzen gara hortik egiten, eta eragiten. Eta zu? Ni Inigo Etxezarreta naiz, 27 urte ditut eta Donostiarra naiz. Bilbide militantea nahiko antzekoa izan zen, Kortxoenea zegoen gura auzoan, Grosekoa gera, eta feminismora sartu ginen batez ere Ernairen urrats feminista famatorregatik. Oraintxe bertan Eieran egiten dut lan, Eiera da kooperatiba bat egiten duguna batez ere LGTBI politiken diseinua, berdintasun planen edo berdintasun politiken aholkularitza, planak ez barkatu aholkularitza, eta gero esku hartze batzuk, erasoen aurrean esku hartze batzuk, edo indarkeria matxista eta LGTB-fobikoaren prebentzioa batez ere. Eta hortaz aparte, mugimendu Transmaribi Boioan Donostin, eta hoxe. Bai. Eta behin aurkezpen hauekin bukatuta, hasiko gara hitz egiten berez, hitz egitera etorri geran hortaz hitz egitera ez da, dela hetero arauaz eta genero disidentziaz, eta igual hasteko hetero arauaz eta heterosexualitateaz, ez? Pixka bat testuingurua jartzeko gerora igual sakonduko ditugun gaiak edo, ez? Orduan, zer da? Tope. Zer da heterosexualitatea eta zer da hetero araua? Lehenengo gauza, ez da inoren kontra, no pasa nada, ez da bronka inori, bale? Bazpare, super importante. Arte mazue pertsonalera importante da pertsonalera hartzea, baina ez da horren importanteak ere bai, baina ez da zerretu, inor ez da dira zerretu. Azken aldian, hasi da hitz egiten heteroarauaz eta heteronormaz edo
heteropatriarkatu, cis-heteropatriarkatu erabiltzen da batzutan, gero pixkatengo dugu zehaztasun bat cis eta transen arteko diferentzia horrena, baina heteroaraua edo heterosexualitatea esaten dugunean ez da desira bat. Osea, desiratik eduki dezake, baina ez da horren beste zuk desiratzen dezuna da. Desira horiek nola materializatzen diren. Bai. Zen, desira izango balitz bakarrik, adibidez, gizon askok desiratzen dute edo erotikoki behintzat bortxaketa bat. Edo gizon asko masturbatzen dira bortxaketa bat ikusten pornografian. Sin más, pornografian ez gara sartuko, sin más, no pasa nada. Baina, bueno, gizon askok desiratzen dute hori eta masturbatzen dira horrekin. Igual emakume batzuk ere, baina batez ere badakit gizona direla. Gizon horrek bortxatzailea dira, gizon horiek bortxatzailea dira ez, momentuz ez, no? Dira desira batzuk, gero ja debate bada, desira horiek etikoak edo moralak diren. Baina, bueno, desira dira desirak eta beste eztabaida bat desirena. Orduan, heterosexualitatea desiratik eduki dezake, baina da zure desira horrekin ze praktika multzo dituzun eta nola materializatzen den. Eta normalean materializatzen da familia nuklear batean eta gizon eta emakume baten arteko lotura estanko eta printzipal batean. Eta uste hor jarri behar dela fokoa heteronormaz hitz egiten dugunean. Bai, azkenean hori ez zuk esan dezuna, ez dela desiratik bakarrik guk ulertzen dugula heteroaraua eta heterosexualitatea instituzio politiko bat bezala, regimen politiko bat bezala, sistema oso bat kontrolatzen duen puntu nagusi bezala ez, eta dela leku bat guk egon nahi ez deguna. Beraz, hortik ari gerala hitz egiten eta teorizatzen eta hausnartzen zer izan beharko litzake heteroarauari eta heterosexualitateari alternatiba egiten dion oro, ez? Osea, ez dela heterosexualitatea ez dela bakarrik zu tipa bat baldin bazea tipo batekin egotea eta bizitza berarekin egitea, hori ere badela, baina dela gure bizitzak arautzen dituen beste praktika multzo hori. Bai, total, eta gainera, horregatik esaten dugu dela erregimen politikoa, zen izaten da emakume eta gizonen arteko batura bat eta normalean hor dominazio sistema bat dago, ezta? Familia nuklearretan eta da, familia nuklearrak eta heterosexualitateak banatzen du lan produktiboa eta lan erreproduktiboa. Eta, karo, lan erreproduktiboa emakumezkoen gain erortzen da, eta gainera azken urteetan ematen du lan erreproduktiboarena ulertzen dela bakarrik higienearekin lotutako zerbait, como platera garbitzarekin edo funtzionala izatearekin, eta askoz gehiago da, ardura emozional guzti hori nor sostengatzen du, osea, zenbat gizon egongo lirake oraintxe bertan, beste toki batzuetan ez dut esango nu, baina bere nobiengatik izango ez balitz. Zergatik normalean emakumezkoek dituzte beste zaintza sare batzuk edo beste lagun batzuk kontatzeko ze pasatzen ari zaien eta gizonek depositatzen dute beraien emozio guztia, emozionatu da, como pasatzen zaien guztia bere nobianengan bakarrik, mierda guztia jaten dute nobiek, orokorrean, eta horrek egiten du kriston arrakala. Eta gainera egiten duena da, bikote heterosexualen bitartez, zaintza guzti hori, doan izan dadin, osea, gratis, ateratzen zaio sistemari, bizitza sostengatzeko beharrezkoa den zerbait. Eta horregatik saltzen digute como desira bezala, ez batzuk desiratzen dituzte gorputz batzuk, beste batzuk. Ez hau ez da lehentasun sexual edo erotiko kontu bat. Hau da, dominazio bat eta esklabutza harreman bat. Bai, eta zuk esan duzu bezala, osea, platera garbitzak ez duela soluzionatzen zaintza guzti hori adibide bezala, eta harrituko zera esatea, baina Twitterren ikusi den. Guau! Ezagutzen hauenak ulertuko duzen, zer jarraitzen, baina ezakitze ospetsuri egin dut elkarrezketa dela resistentzia delako programa batean, eta ez du jakin esaten bere seme alabak ze kurtxotara doazen, ez? Eta kaso gizon horrek garbituko ditu platerak bere etxean. Bueno, segurazki aberatsa denez, eukiko du norbait garbitzeko platerak bere etxean, baina, bueno, ez daki ze kurtxotara doazen bere seme alabak ulertzen, eta hori pasa zaie umen, eta mundu ontako umen eguneko haundi bati, eta hor sartzen dela ere, ardura emozionalaren azuka aipatu dezuna, zaintza nor daraman, eskoletako biletara zein juten dan, eta hau, seme-alaba gauden kasuan, familiaren ikuspegitik, baina gero badaudela bikote asko ere heterosexualak direnak seme-alabai gabe eta
antzeko gauzak pasatzen direla, berdin zait, zer gertatzen zaion zure bikoteari, ze behar emozional ditu, ez, nor dauka nolabait, harreman hori sostengatzeko ardura. Bai, total. Zuk uste zu gure aitek jakingo luketela ze kutxotan gaunden? Ez. Eta, bueno, ez du ikusiko segurazki saio hau, hasik esan dut, edo zer. Nire aitak ez zekin esaten, oza, 10 baldin baginen kuadrian zekin esaten izen bat edo bi. Oza, eta hori, bueno, pasatzen niri eta jarri bide pertsonal bat, baino, oza, esan dezaket gure kurtsoan eguneko handi bati pasako litzaiokeela segurazki berdina. Oza, gaur egun ere, segurazki ez dakin bezala esaten ere bi pixukeen izena edo, ez? Gero ere, oza, zure erabakia izan daiteke hori lantzea edo ez lantzea edo erabakitzea horrela da eta ez denbora eta energia galduko edo inbertituko hori aldatzen, baizik eta saiatuko naiz. Hemendik aurrerakoan nik nahaten bezala izan dadin eta nik aukeratzen nolako ingurune batera ekin edaten, ze familia eta ze harreman eredu motera ekin edituan, ez? Pixka bat, hortik egiten dugu guk ere heteroarauaren alternatiba edo heterosexualitateari alternatiba, ez? Ez dela bakarrik bikote edo harreman afektibo-sexualei dagokiena, baizik eta guk nola bizi nahi dugun eta ze harreman sare nahi ditugun. Eta igual pixka bat hor sakonduko dugu gehiago bukaeran igual alternatibetan. Honekin, esan dugu, platera garbitzarekin oso ondo funtzionala zera, dena den gauza txiki batzuk egiteara ondo dago, como adibidez, jarri kondoia ere superimportantea da, bale? Osa, kontsentsuz bat. Horrekin lotuta, heteroarauarekin beste heteroaraua edo regime politiko bezala ulertzeko eta zergatik aparte zaintza eta lan reproduktibo eta produktiboaren arteko banaketa ematen den familia nuklearrean beste puntu importantea da nola gauza pribatuenean ere, gure praktika erotikoetan ere, besteekin ditugun praktika erotikoetan heterosexualitatea den modu bat botere harreman horiek mantentzeko gure intimitatetan. Esaten, pixkat gure intimitatea politikoa den hori, hau nik asmatu jende askotzen lista batek esan zuen hau, baina normalean gizartean sujetu penetratzaileak botere gehiago du edo horrela ulertua da, eta penetratua den sujetuak ez du horren besteko botererik horrela kontzebitu izan degulako erotika askotan, ezta? Eta arun, familia nuklearrak regularizatzen du, bai lan produktibo eta reproduktiboa, baina esker regularizatzen du gure aspektu intimoenetan eta gure bizitzako aspektu pribatuena den horretan ere nola mantenduko diren botere harremanak, zen batek penetratzen du eta bestea penetratua da. Eta horrek markatzen du kriston diferentzia eta kriston desoreka bat harremanarekiko. Ez bakarrik bikoteetan, segurazki tipa heterosexual askori pasako zitzaien, gero tipo batekin follatuta gero, igual topatu beste kontestu baten eta sentitu azpitik eta igual simaz follatu dute ondo, baina karo, zuzera sujetu penetratua eta horrek markatzen du. Eta ez gaudi esaten penetrazioarekin ezer, eta bakoitza bere praktika erotikoetan egin dezala nahi duna eta aldun guzti hori, baina regitzen du, heteronormak regitzen du gure bizitzako parte intimoena eta pribatuena ere bai. Bai, eta gure iruditegi kolektiboan nola dagoen hori oso txikitatik ez, praktika sexualak izan baino lehen ere nola asumitzen dezun adibidez ni emakume izendatua, nola izan barrintzen adibidez sexua ukitzen nuenean, ni penetratua, beraz, seguraski botere gutxio izango zuena, ez? Eta ni hortaz konturatu nintzen, eta igual gero aurrera gozan barrun, baina, bueno, ja, kehontazeian izango eta aurreko batean uste egotan nula. Nola konturatzen zera botere harreman horretaz, zu noizbait alabeharrez liatu zeranean gizon batekin, ze, bueno, heterosexualitatea hor dago eta hor dago eta hor duen, bueno, eukitzeko nolabait pasin bat edo lo que sea, zure inguruan, ez da erreixa igual arma irutik ateratzea edo boiera esatea, eta hor duen, bueno, pues, de repente, nobio bat daukaz ezakizu zergatik, gaztetan, hori, harremanak eukitzen hasten zeran momentu hortan, eta sentitzen dela oso azpitik, ez? Baina gero bat batean, ez esperientzia tipa batekin, eta nola,
batean topatzen zeran, boterea harreman hori ez dagoela. Osea, ez dagoela. Osea, harreman guztietan daude boterea harremanak eta boieren artean eta mariken artean ere seguro gertatzen direla, gertatu behar ziren gauzak eta boterea harremanak beti daude, ezta? Baina nola sentitu zure lehenengo aldian tipa batekin, en plan, wow, hemen ari gara askoz berdinetik berdinagora eta aldatzen zaizu eskema guztia eta horra hasten zera konduratzen eta irakurtzen ere politikoki zer den, ez? Bai, ez hor aldatzen delako batean desoreka produktibo eta reproduktiboaren arteko dagoen desoreka, eta ziren. Eta batean txokantea da ikustea zu beste toki batetik. Bai, eta argitzearren, familia nuklearraz ari grala ere, heterosexualitateaz, ez dugu esan nahi, ja, tipak tipekin edo tipoak tipoekin edo ekin berdin zait, harremantzeagatik ja hor desagertzen direla bote harremanak, ja ari zerela sortzen heteroarauari alternatiba bat edo heterosexualitateari alternatiba bat, lesbianen artean ere heteroaraua reproduzitu daiteke berdin-berdin segun ze praktika multzo dituzu. Ez gerala ari esaten, ja de facto boiera baldin bazera edo zea, ari zerela, boiera baldin bazera igual pixka gehiago, lesbiana baldin bazea, hor gero sartuko. Ja, que morro. Ez, gutxi zadoz. Eta horrekin pixkate egiteko ere, ez dakit autokritika den edo lo que sea, hor heteroarauak eta hor igualetza bakarrik pertsona heterosexualen artean gertatzen den harremanaren barruan, heteroarauak ere balio du edo da sistema zilegi bat zuk priorizatu izateko jende bat besteen gainetik inungo azalpenik eman gabe. Eta da, batean, prozesu super individualista bat dunuzten dituen bestelako gorputz batzuk kanpoan. Heteronorma kondenatzen ditu bestelako gorputz ez heteronormatiboak enago bakarritz egiten desira, harin ez ere, jende elodia, peña migratua, kalean bizien peña bat, guzti hori. Uzten ditu zaintza sareetatik kanpo, porque zu priorizatu barezu beti zure bikotea, eta hori izango da zure lehentasuna, eta hori izango da guztiaren gainetik egongo dena. Eta orduan, heteronorma ere da, edo heterosexualitatea horrela lortuta, da sistema zilegi bat priorizatzeko beste jende bat. Imaginatu, hemen baldin bagaude kuadrilla bat, guk esklusibizatuko bagenu harreman bat pertsona bakar batekin. Segurazki ongurukoek esango ligukete, gauza bat, sin más, ardura badegu, erabaki degulako hemen guztia bat eragotea, ezta? Eta hori ere da modu bat individualizatzeko harremanak eta sortzeko familia nuklear hori. Familia nuklearra zetarako, gero, batez ere, herentzia eta oinordekotzaren bermatze horretarako, eta hor diru bat kanalizatu alizateko modu batean, eta batzuk jaso alizateko kapitalmetaketa bat bakarrik modu vertikal batean, eta beste batzuk gelditzeko hor beste guzti hortatik kanpo. Bai. Hau, heterosexualitatea eta heteronorma, ez olertu berdin du edo sin más sakonduko dugu. Bai, eta igual momentuan, igual zure egunerokotasuneko praktiketan ez dituzula ikusten horrela, ez bazera jartzen momentu bat ikustera eta analizatzera zure inguruan ze pasatzen den, baina eske etengabe ikusten dela nola heterosexualitatea dabilen leku guztietan. Osea, adibidez, gauetan parranda batean gaudenean eta egon gaitezke gu adibidez, gure lagun hetera batekin, eta sartzen da gizon bat, eta nire gana datorrizketan, segurazki nire lagun hori ez baritz egongo ezen etorriko nire gana, ni izango naizelako segurazki bere zubia, nire lagun horrek ikusteko, naizela, ez? Ezakite igual adibidez ez ondo azaldu, baina bueno. Osea, leku guztietan dagoela, etengabe. Bai, total. Denaden, jak saiatu garen definitzen nola superazkartzen daiteken heterosexualitatea eta heteronorma, zein uste dezuen lehene izan daitekela alternatiba bat horri? Hombre, noski nik esango dizut boiera izatea dela alternatiba honena. Que espontáneo. Ez, osea, nik adibidez boiera izatea bai bizi dut
aurretik aipatu egun guzti horri alternatiba bat eraikitzeko eta sistema horretatik ateratzeko aukera bezala. Ez bakarrik desirari dagokionean, ze bai, egia da, nik ez dut gizonak desiratzen, orduan hori ere hala da, baina beste praktika multzo bat bezala, ez? Osea, harremanetan ze lehenesten adibidez lagunei ze garrantzia ematen dieten, eta bikoteari zer garrantzia baldin eta bikotea daukazun, nola munduratzen zeran adibidez espazio batean ze gauza esaten dituzun, eta ze gauza ez, ze onartzen duzun, zer ez, inkluso nola jantzi zaitezken, edo nola ez, leku batzuetan, erabakitzen duten bizarra moztea edo ez, osea, nik adibidez pertsona bizardun bezala, osea, hola munduratzea, bai ikusten sistema guzti horri alternatiba egiteko modu bezala. Gero ditut beste zalantza batzuk ez, adibidez, boiera izatea ere bada ulertzea batzuentzat, edo hor airean dagoen eztabaida bat da, ulertzea gure bizitzak posible direla gizonik gabe, baina, esatet, bale, ados nago, baina gero espazioetan batzutan egoten ez gizonekin eta militatzen dut, eta eske hori horrela izango da, orduan, zer egiten duzu, hortik atera eta beste mundu paralelo bat eraiki asumitzen bestea ez dela inoiz aldatuko, edo saiatzen zera zauden espazioetan eragiten hortik, baina oso nekeza da, violentzia oso handia da, ez? Osea, ez dakit, eta gero, askotan ematen dula, esaten dugula etengabe, bai, boiera izatea beste modu batera munduratzea, ez dakit zer, baina batzutan, lehen esaten den bezala hori oso nekeza da, eta violentzia aplikatua deitzen dioguna, eta asko gustatzen zaiten termino bat, ez? Violentzia estrukturala askotan ulertzen dugu hor dagoela, baina gero zaila da nun materializetan den ikustea, baina adibidez niretzat violentzia aplikatu bat da, ni jutea lanera, oraintxe igual ez, baina lehen, piztina batean egiten nuen lan, ezakin narentzat. Eta jutea nire bizarrarekin eta nire hile guztiekin eta jendeak gauzak esatea, begirada jasotzea, osea ez, hori igual esplizituena ikusi daitekena, ez, hori violentzia aplikatu bat, eta nola zuk ez ezun jasa nahi hori, batean zuk ikustea zure burua ispilu aurrean argiztariarekin egin nahi ez ezun gauza bat egiten, osea, eta izatea kontziente nola ari zeran violentzia aplikatzen zure buruari, nun irakurketa guztia egina daukazun, analisia egina daukazun, eta ulertzen zuen nudi datorren, baina hala ere etzera gai, ez daukazu indarrik momentu batzutan horri aurre egiteko, zen horrek aldean suposatzen zuen violentzia da asko handiagoa, ez? Orduan, eskerrak guk ditugun gure sareak eta gauden super eroso eta super goxo gure espazioetan, baina gero egunerokotasunean, zuzaz kalera eta el mundo existe. Existe. Ez dakit. Osea, pixka boiera izatea hori beste leku batetik munduratzea eta harremanak beste leku batetik eraikitzea. Eta baita ere pixkat ez egotea zentralidadean hor harreman, osea, bikote harremanak eta ere, osea, hortik aparte. Ez dakit. Oso ondo. Bai, super ondo. hori. Dena nahi dugu, baina. Eta zuk, adibidez, osea, gizon bezala, ez bezala ez. Gizontasunari alternatibarik edo... Gizontasunarekin ez dute asko sakonduko orain gizontasunaren inguruko ezer, saio bat egin zen horren inguruan, eta ez dut orain gehiago sakonduko. Gizontasunari etorrez dezkete hemen gauden sauna gehi finlandesa ontara. Ez da hori. Ez dakit, osea, hola, jake ari geran lantzen hau, alko nizuen esan, posizionatu, entzun, baina uste eta hausnarketa interesgarri bat izan daitekela egiteko harremana landu dugunarekin. Eta da, desirak landu daitezke.
Eta desirak aldira moldatu, eta desirak aldira kurratu, eta zure desirak aldituzu proiektatu modu batean edo bestean. Ematen duelako desirak beti direla estankoak, eta desirak direla como zerbait biologikoki datozenak, eta orduan zuk erabakitzen dezula desira horiekin zer egin edo ez, hori ere bai, baina desirak landu daitezke, eta orduan zuk denbora guztian desiratzen badezu tipa guapekin follatzea, eta hori baldin bada zure lehentasuna, sin más, osea, landu behar dezu, desira hori. No pasa nada, gero aldezu follatu tipa guapekin, Baldin eta berain nahi duten zurekin, evidentemente hori esan gabe dijoa, Baina, ostras, usted, esango nieke landu zuen desira. Eta desira lantzea da ere bai, zuen praktika erotikoari buelta bat ematea, eta praktikan jartzea bestelako forma erotiko batzuk, igual desiratzen ez dituzunak. Enago esaten noan hemen antolatu behar dituzuenik, kuarto oskuros dela hostia, baina uste hori izan daitekela. Lortzeko esan degunarekin, egon gauza asko halko geniek esan gizonei, baina... Bai, eta horrekin lotuta igual ere, aurrekoan esaten zenidan abein, osea, desira ez da estankoa eta landu zuen desirak eta gauza guztiak, baina adibidez, estetikarekin ere, ez? Osea, berdin ez, osea, aurrekoan garatu zenidan... Bai, garatu nizun, baina aurrekoan justo grabatu nun gauza bat, hau esaten nuna, eta orduan ez gelditzeko supererrepikakorra. Baina, superimportante estetikarekin, bale? Osa, estetikak suposatzen du violentzia bat, edo ez violentzia bat, edo modu batera sozializatzea, edo beste modu batean sozializatzea. Aldatu zuen estetika, osa, superimportante, ez dezue, hola, drageatu behar asako, baina ez proiektatu demora guztian arrakastatik eta zurruntasunetik. Eta hori da, superimportantea. Estetika daukalako, lehen esan dugu, bikotarremanean pribatutaz pribatu, baina kalean, como publikoan, aldatu zuen estetika. Horrek violentzia handia suposatzen du. Bai. Eta gero lotuta, galdetu dezula ni eta gizontasuna, edo lotuko dut, justo hau egin aurretik, are ginen pentsatzen beste benditu genion boiera bider travesti eta pixkat galderetako bat zen, travesti izatea zer den, zergatik travestismoa, garai batean travestismoa ulertzen zen modu fetitxista batean, arropa feminizatua jazten zituen gizon bezala ulertzen zen. Kontua da, hau uste izan dela zerbait kojunturala, LGTBI transmariboio borroka guztionekin, uste dut eta Euskal Herriko erakunde batzuen bitartez ere hori pasa da, cis eta trans arteko dikotomia zurrundu egin dela asko. Cis deitzen zaie asignatutako generoarekin eroso dauden pertsona horiek, eta trans, horrekin eroso edo ados ez, eta beste genero batera, edo bere generotik kanpo trantsizio bat abiatzen duen jendea. Hori da diferentzia cis eta transen artean, ezta? Eta orduan, guzti honekin, ematen zuen generoa sentimendu bat zela. Zu sentitzen zinela, genero bat, eta generoa ez da sentimendu bat, superimportante. Ez dago sikean, ez da zerbait dena inamobiblea, ulertzeko nazioa. Igual esango euskalduna naiz, baina ez da sentimendu bat egon daitekena nire sikean, eta ez da ulertzeko. Batzutan esaten dugu, emakume eta gizona naiz daudelako binkulo batzuk eta erabaki politiko batzuk horrela sozializatzearekin, ezta? Karo, ze pasatzen da, cis eta transen arteko dikotomia hori, dutzu zera trantsitatu duen pertsona bat, edo zure generoa asignatutako generoarekin gustora zauden pertsona bat, ematen du zure generoa dela estankoa eta dela sentimendu bat. Eta orduan, hor, nik uste, generazio berriekin, sare sozialekin, igual, hasi ginela jende bat, ulertzen generoa estrategia bat dela. Generoa politikoa dela, evidentemente, eta orduan, nik nire generoa ez dudala sentitzen. Niri berdin zait oraintxe bertan, nire genero identitatea ulertzeko. Osea, momentu batzutan ni sozializatuko naiz gizon bezala, gizon bezala, marika bezala, uste dolako estrategikoa izan daitekela leku batzutan, ez? Hau igual batez ere gazteekin lan egiten dudanean, igual hasieran nijoa oso modu maskulinoan beraik ulertzeko binkuloa daukatela nirekin, eta naizela la feminista pesada, dijoana gauzak esatera, eta arrun esaten dut, marika naiz, baina oraintxe bertan zen naiz.
jo que se, ez dakit, zer nahi zen. Pertsona batzuk irakurriko naute pertsona ez bitar bat bezala, beste batzuk queer bezala, beste batzuk friki bat bezala, ez dakit. Nire genero estrategia bat da, eta nire gorputza da hori, estrategia bat. Eta generoak behar du taktika eta estrategia, porque generoa politikoa da eta ez da estankoa. Claro. Eta travestismoa esango nuke hori dela. Cis eta transen arteko dikotomia hortik atera, hau ez da kritika haupatu ala peña trans eta guzti hori, oza, benetan, eta trans bezala sozializatzen den, obviamente ez da kritika jende transari, Zer igual batzutan, igual inkluso sozializatu izan gara peña trans bezala. Bizkat guzti honekin lotuta. Baina, hautsi egin bara dikotomia hori bestela, ematen du, generoa dela zerbait naturala eta berezkoa. Eta berriz ere egiten duelako banaketa gorputz osasun eta ez osasuntsuaren artean, ez? Bat da psikiatrizatua eta medikalizatua eta bestela da osasuntsua, bestea ez dago eroa. Eta horrekin ere pixkat igual, kunbargera, ez hauste, baina hausnartzen pixkat generoa ikuspegi, no se, materialistago batetik, esan ezakegu. Ba, eta gero ere, estankoarekin, etxila batzutan momentu bat ere, nun superpatologizatua dagoen, ez? Zu transa baldin bazera eta zure berezko adibidez, emakume baldin bazera eta batean eroa zaude eta ez ezu izana eta orduan, beste zerbait izan, baina estankoa izan dadila ere, ez? Eta, sistemari ez zaio interesatzen gauza ez estankoak izatea. Horrengatik, izatea batzutan gauza bat, beste batzutan beste bat, erdibideko zerbait, ez da sistemari ez datorkio bat ere ondo, ez? Porque erotu iten da. Behar ditulako jakin gauza estankoak horren arabera, boterea erabiltzeko, horren arabera lan batzuei esleitzeko, beste batzuei beste lan batzuk esleitzeko, orduan, ez? Horrengatik esaten dugu estrategikoa dela estankotasun horretatik ateratzea. Eta esateko estrategikoa dela, baina batzutan ere da supervivencia, Osea, pixkat, aitortza bat egiten, imaginatu demora guztian nolateatzera kalera, jasatezun violentzia, eta ez hori bakarrik da, batzutan ere edegula zentu desiratuak eta desirarointxe bertan dela oso kategorikoa. Eta da, gorputz batzuen arabera, zuk desiratzen dituzu gorputz konkretu batzuk. Gorputz raro travesti ez bitarrak ez dituzu desiratzen, normalean. Eta batzutan, denon nahi dugu desiratuak izan, eta gauza guztiak, eta batzutan da supervivencia. No pasa nada. Bai, eta ez bakarri desirari dagokionean, baizik eta zure familiaren gana baldin bazoaz, edo zure lanera baldin bazoaz, zaukazu espazio bat nun egon bartzean lasai, bizira hon bar da, gure osasuna lehentasuna. Ez, gure osasuna gutzintz lehentasuna. Honekin, irekiko meloi bat, lehenoko esate pixka prometan, hau super en serio, ez dadila inora zerretu, porque aurretik dijoa, tope, haupa peña guzti hori ari dena bisexual bezala sozializatzen eta hortik heteronorma hausten. Guztiz tope zuekin gaude, superalde gaude, bale? Osea, benetan. Eta dun, galdera da. Ari gerlako desira versus identitate honekin. Bai. Ze pasatzen da bisexualitatearekin orduan? Porque ari gera esaten, gauza badela desira eta beste gauza badela nola materializatzen den, bisexualitatea orduan? Bai. Bisexualitatea oso gai komplexu bezain interesgarria eta nola esan, ez da asko bizten ari dena azken aldian. Eta hori, inik esan duen bezala... Esan duen bezala, ez dadila inor sentitu gu epaitzen ari geranik, eta aldez aurretik esaten dut, bisexualitatea guretzako ere badela gauza berri bat, eta azken urte gutxitako kontua dela borroka hau, nun jendeari den esaten bisexualitatea sujeto politiko bat izan daitekela, eta jende gazte askori batez ere guazen jartzea batxiller uniko lehenengo maila inguruan da behinari oso baliagarri zaiona, nolabait esateko berez esleituak dituen desiretatik kanpo beste batzuk ere desio dituela, osea, adibidez, heterosexualitatetik kanpo beste zerbait ere bere buruan posiblea dela, eta kristonek garpena egiten ari da, alde batetik. Igual guk gure garaian gure inguruan behintzat eduki ez genuena, eduki izan genu aukera hori, seguraski izango zen guretzako askatasun bat, gero iristeko igual horren gauden leku honetara, eta
para nada ez gera epaitzen ari hori. Orain, ikusten dizkiogu, esaten dugu bezala, flekos. Gauza batzuk ez ditugu ondo ulertzen adibidez. Osea, niri interesatzen zait, zu bisexuala baldin bazera, osea, adibidez, tipa baten kasuan. Bisexuala baldin bazera, baina horrentxe bertan, mutil bat dezu, osea, zure bikotea mutil bat da. Eta munduratzen zera etengabe mutil bat ideukitzetik eta hetero arauean dauden praktika guztiak eramatetik, osea, niri bertzait zure desira posible bat izan daitekeela tipa batekin egotea, osea, zen ari zera reproduzitzen justo nahi ez degun hori, ez? Orduan, interesatzen zait, zer egiten duzun zure mutilarekin, ze praktika multzo egiten dituzun hori aldatzeko, ez izateko betiko harreman heterosexual bat, ez? Eta gero ere zer esaten duzun plaza publikoan zaudenean, ez? Osea, zen, momentu honetan, zure bikotea mutila izan da, justo ari zera posizionatzen, nizapaltzen hauen ardatzean, ez? Orduan, osea, hor, ezakit, daudela oraindikan hor zehazteko gauzatzuk zen adibidez. Osea, bisexual baldin bazera, baino, momentu horretan zure bikotea tipa bat baldin bada edo beste gorputz bat baldin bada, osea, ari zera jasaten nire ardatz berdin, osea, ni zapaltzen hauen zea berdinean, ez? Osea, goira izatetik edo egin zait. Bai, total. Osea, hori da daukagun gatazka batez ere, ez? Ez da, ezin da izan bisexuala edo bat edo beste, ez? Osea, ez gera ari hori esaten, osea, jendeak ulertu bezala eta gero ere, uste, badabiltzala hortikan, igual, ez da zurrumurru, baino, igual, jende bat sentitu dena interpelatua, ez, batez ere heterosexuala direnak, en plan, eske jo, orain ematen du ezin dela heterosexuala izan, ezak zer, ez, osea, ez gera ari hori esaten. Zu sentitu bat zera interpelatua, beste gai askorekin egiten dugun bezala, hausnartu, egin ariketa, zergatik, eta ez izan biktima zu. Osea, esan nahi, ez? Pasatzen zaiguna beste gai askorekin bezala. Bai, eta justu da, importante hau matizatzea zen, uste dugu ulertu behar dela hau pixkat modu edo definitu sujetu politikoak guztiontan hemen zer diren, eta batez ere zure desirarekin egiten duzu horren arabera zein den zure identitatea, ezta? Pixkat ere, eta hau ere balio dezake argumentario bezala identitarismoa egiten degula esaten duen peina guzti horrentzat, obviamente horatzean helburu LGTBI-fobiko transfobo batzuk daude, osea, porque ez da eztabaida politiko bat, da justo augean dagoen eztabaida bat ridikulizatu nahi izatea, ezta? Nik ere eztabaida batzuk ditut orain augean egon daitezken borroka batzuekin, igual ez dakit zeintzuk diren, baina ulertzen dut oraintxe bertan pixu politiko bat daukatela, eta interesgarria dela eta lisko isilduko naiz, ez dut esango, porque ulertzen dut helburu zigortzaile bat dutela. Bai, hori da. Eta hemendik animoak gure lagun feminista guztiei nun heterosexualitaten dauden eta gatazka batean daude, zen dituzte ideia batzuk baino beraien desirak eramate dituzte beste leku batetara eta orduan. Beti egon gara. Eta peña bisexuala ere ondo no pasa nada, osea. Beti hartuko zaituztego eskuzabalik gure kolektiboan. Bai, tope, beti, sauna hontan. Ez que super graciosa da, esatea, sauna bat dela. Ez gozo formala da. Sauna gai. Zentroan dago bat. Zer? Donostiko zentroan badago bat. Bai, behin lagun batekin, edo ikusiko duen, saiatu ginen juten eta itxita zegoen. Bai? Bai. Gero tximino bat zangoa. Vale. Baina, segi. Orduan zer? Orduan, juteko guzti hau izten, esaten dugu guzti hau orduan, movida postmoderno bada, identitarismoa da, zekarpen egiten dio historikoki karril zentralak izan diren gauza horiei. Nire ustez da, osea, oraintxe bertan, osea, tope dagoen borroka bat, osea, ari dena gero ez da gehiago sozializatzen eta generazio berriak ari direnak horrekin asko identifikatzen. Bihurtu dela nolabait beste karril zentral bat demagun, ez? Osea, aspaldi igual, urte batzuk dara mazki aldatzen hori, baina
berdin zait, nazioa, klasea izan zitekena, osea ez, ari da pixka bat hori lausotzen eta oraintxe bertan ditugu borroka posible pilo bat, berdin zait, generoarekin, identidadearekin, desirarekin, izan nahi dugun horrekin, harremantzeko beste modu guztiekin, eraikin nahi dugun bestelako gizarte eredu hori nola imaginatzen dugun, ez? Osea, finean hori da karril zentrala nahi duguna. Osea, nahi duguna izan, nahi dugun gizarte horretan, nahi ditugun bestelako harreman eredu horietan, ez? Osea, eta oraintxe ari direla koordinadora Transmari Boioak, espazio boieroak sortzen, gazte pila bat horrekin identifikatuak sentitzen, inkluso oraintxe sare sozialen fenomenoa dagoela, oraintxe, urte batzuk, baina, jende pila bat ari dela politizatzen hortikan ere, edo behintzat gerturatzen diskurtso politiko batzutara gai hontatik, ez? Osea, kriston aukera dago, osea... Guztiz, kriston aukera, osea, como generoa guzti hontan desobitu eta disidentzia egitea generoari da estrategia antikapitalista handienetako bat, superimportante hau. Eta gero, obviamente, honek eskaintzen diguna ere bai da, eta obviamente a tope independentzia, independentzia, obviamente, eta oso ondo eskerrik asko sozialismoak egin duen ekarpen, eta egiten duen ekarpen guzti hori, eskerrik asko, aitortza, hartuko ditugu teoria guzti horiek, hau ez da kritika, baina guzti honek ematen digu feminismoak eta transfeminismoak, usteet, iraultzaren kontzeptua ulertzeko beste herramienta batzuk emate dizkigu. Hau gure lagun bati Juleri entzun genion, esker. Baina, ostras, eskegia da, porque eta berez diote, eskerrik asko, porque sozialismoak egin du, edo estrategia sozialistak egin du, eta egiten du, irautzari, eta alde gaude, eta guzti hori, osea, benetan, ez da como kritika bat. Baina, nola egiten da horrelako irautza bat, zaindu garezunean. Edo kaleratera, como, ez? Irautzaren ikuskera hori. Nuna zerretzen zeran, ateratzen zeran kalera, hartzen dituzun produzio medioak, berbanatzen duzu aberastasun hori. Karo, baina zaindu garezunean nola zerretzen zera, ateratzen zera kalean, interna zeranean, kalean bizi zeranean, edo horrela jantzita jun behar zeranean, jipoitu behar zaituztenean kale horrek. Karo. Ezta? Uste dut izan dela irautzaren proposamen bat, nahiko androzentrikoa eta gizonen beharretatik eginda. Hombre, guztiz. Eta horren bestez, honek eskaintzen digu irautzaren beste ikuspegi bat ulertu ahal izatea. Irautzak zer diren eta nola gertatzen diren ikustea. Eta ulertu radikaltasuna ez dela bat, porque radikaltasunaren pertzepzioa gizonek markatzen dute. Eta ze etika den kontraesankorragoa edo ze etika den onargarria gizonek markatzen dute. Eta horregatik irautzaren ikuskera batzuk, eta horregatik jarret sozialismoa, porque oso presenteago eta historikoki Euskal Herrian, oso ondo hartuko dugu, baina transfeminismoak, feminismoak, borroka antirrazistak eta eskaini dizkigu beste instrumentua askoz handiagoak ulertzeko proposamen partzial bat zela. Eta tope ondo, baina eskertu ditugu proposamen hauek edo bestela irautzaz da pasako, edo bestela irautza oso jende gutxirentzat izango da. Claro, eta zer pasatzen da, ikuspegi guztia usartzen dezunean irautza bihurtzen dela askoz komplexuagoa. Beraz, hartu ari dela gauza askoz gehiago kontuan, ulertu barretuzula mobilizazioak gertatzen direnean, derrepente, Julek liburan esaten du, revuelta, iraultza ez dakiz zer, osea, termino horietan hasten denean, ez? Osea, nola egon daitezkeen manifa batean, beraien artean, guztiz ezberdinak diren bi borroka, baina bapatean lotzen ditu zerbaitek, ez? Bai, horregatik hau ez da movida postmoba da, osea, herramienta bat ikusteko eta ulertzeko mundua gertatzen diren bestelako movida asko zaundiagoak, eta uste ardura politiko eta historikoa degula honekiko. Eta egia da azken urtetan azkarra aldatu diren gauzak izan direla, osea, esan ez dakitzen bat urte esan, ez naiz historizista, baina, osea, azken urte gutxean. Pero hacemos historia. Baina urte gutxean asko aldatu dira gauzak eta borroka moduak eta borroketan parte hartzen duen jendearen perfila asko aldatu dela, orduan, osea, berplanteatu behar ditugula borrokak, ez? Bai. Eta, osea, finean, hitzaldi honen beste titulo posible bat zen jende zoriontxua herri libre batean.
Eske hori da ondorioa. Eta hori da, Ondorioa gure hori da ondorioa, guztionena. osea, hori izan nahi dugu. Hori izan nahi dugu. Bai, eta gero, gehitu nahiko nuke ere, aurrekoan lagun batekin hizketan, eta iruditzen zait beste hausnarketa interesgarri bat ere, askotan ematen dula, betiko bizitza hetero arauaren barruan kokatutakoari alternatibak sortzen egotea edo pentsatzen aritzea, dela movida bat, pasako zaizuna, behin, 30 urte inguruak iristean eta tokatzen denan ematen dula ja bizitza serio jartzen dela eta behar dezula ja azkar bikote bat familia bat osatzeko edo behintzat azteko txorakerietaz eta uste justo bagodela horretxe momentu batean nun esan dugun hori ez dela horrela, osea ez dela gauza bat, en plan, pasako zaizue. Eta batean gehienako 30 urtekin berriz doaz hetero araua sostengatzen segitzera. Osea, dela benetan ikusten dugun bizi ikuskera bat eta nahi diogu horri heldu. Eta benetan posible dena. Eta bai. Eta estrategikoa da, eta irautzailea da, bai. Eta guzti hau gabe ez dago independentziarik. Bai. Hori hala den. Bai, eta ez badegu lortzen, baina Inigo da pentsatzen zarretxe LGTBI batean gujuteko. Eilerari da pentsatzen, baina behar ditugu... Dirua. Bai, norretik nahi badu, indago burua eta gorputza. Hori, ez, osea, dela bizi ikuskera bat, ez dela gauza bat pasako zaiguna. Osea, eta horrein badula baldintzak hori lantzeko. Bueno, baldintzak, osea, igual ez denek, noski, baina pues hortan egala, ez? Osea, gurutzaketetan, Vale. Eta pixo bat hori ez dakit, Bai. zer gehiago esan nahi dugun. Nik uste hau izan dela dena, espero dugu inor haserretu ez izana. Eta ondo, landu zuen desirak, zuen estetikak, zuen espektatibak, Zuen bizi ereduak. Dena, orokorrean. Eta jende zoriontsua herri libre batean. Guztiz. Eskerrik asko.